hasi da antxoa eta berdel kanpaina. Dagoeneko martxan dira arrantza ontziak. Jon Gurrutxaga, Ondarroako portuan izan da goizean goiz, kanpainak nolako hasiera izan duen jakiteko. Atzo amukuak etorrezin ilutzean hiru txaloparo, baina zarekua estrellako gauzatzen da. 15 milioak kaja sartutera, beste 2 txaloparo faltakoriari bezeoz ekarten bada, bueno, bai, hasieri politxo. Ondarruko portuak badu nolabaiteko balioa, ez da, ez? Prestigioa edo badu, ez? Freskotasunarekin edo lotzen da, ez, Ondarruko portua? Bai, ubikazioa, infrastrukturak onatak gau. Eta jenti harin moldatzen da. Etortzen da harin prestatzen dira, eta gainak eta... Eta itxasuntzi hauek, Ondarrun egoten diren itxasuntziak dira, beste herrialde batetakoak, edo Asturiasetik etortzen direnak, edo... Guk geudiak gauena, geudi herrikua ongitorriak gau. Beste, hau lekatxarra da, ametxe deskargatezko lekatxarrak Ondarrunen deskargatzen da barra guztik. Da bestiatik, kantadruak eta gaileguak. Lehen aipatu duzu, hauek gure kostaldean, ez? Hartutako berdelak direla. Bai, esaten danak, etaia Donostitxikan eta Matzakura arte ebiliri arrantzak. Bajurako arrantza da hori. Bajurako arrantza, bai. Sariak indailen. Kolindreskua da, kolla olindo. Ados. Hau, moilan amarratuko da, eta arraini badakar, lehen esatuten bezala, muestria hartuko dau, kofraide erungo dau, zeharra indakarren gero, subasta egora. Hau hemen ebiliri arrantzan, nik abian hau hemen Zumaia getaia bitxartian ebiliri hau arrantzan. Ze ordutan, izaten da gutxi gara bera subasta? Lehenago subasti zazpira. Zazpiretan, pasada orduan? Bai, batoz? hori pasa bai, berandu beretan. Subastarako, ez da turrune? Ez, turrune diferentia. Subastia zire eta hor du beruz. Beruz. Euro bat norbaitek eman dio tak. Onan txoi. Oinantxoi. 8 eurotan pikun hasi da, eta geizten. Eta guain geizten. Muestrak ikusi? Muestrak ikusi. Interesgarria bali bada, tak. Eta guain zakak. 7 kaxa aukeratu ditu. 5 euro eta 53 zentro. Ahoz esaten diote. Bai, hau. Ahoz. Honen 9 hartu ditu. 4,60 9. Bai, hau gero. 10. Bai, xiliko. Xilikeo berde. Sakatu eta kantidadea esan. Bai. Zenbat hartuko itxu? 10. 10. Honi hobetorten zaio, Euskal merkeago. Kalidadia lehenengoko bezala ez da izango. Bai, lehenengo honena jarriko dituzte, honek danak. Danak. Badazpa? 1,98, danak amatxute. Betxu, listo. Baina kalidadia desberdina da, lehenengoko bat bigarren. Ondarruko portuan jasotako arrain freskoa goizean bertan heltzen da Euskal Herriko arraindegietara eta ordu batzuen buruan estatuko puntu ezberdinetara.